Izurtzarri arraskoa Bizkaian. Urkeolako parkearen atarian ikusi zen mendi eder da ono. Oso polita. Kanalizazio jure arrasko hor dao. Orain, EITB-ren informazio zerbitzu digitala dagoeneko Blue Skyn eta YouTubeen. Informazio selektiboa eta egiazkoa, denbora errealean, bideoen eta irudien bitartez. Orain, berriak zure eskura. Munduko zalerik onenek prestigiorik handieneko lasterketak merezi dituzte. Dauphiné Kriteriuma. Arratsaldero zuzenean, ETV baten. Galdetu naiket, zenbat urte dituzun? 80, isurtza zarrera nau, ure, iztize, da parateta mau. Gijulokoa da, oso ona, baina Barakaldotik dator. Barakaldokoa da eta dagoen un jamonero, ufaneren tabernara noan egunero. Herri txiki. Ze guapa. Betiko lez. Infernu handi. Apurra eta barraza da, nervioso edo. Izurtzan. Gaur gauean, ETV baten.